Hainbat tolosar Palestinara laguntzak bidali edota bertakoen onurarako hainbat lan egiten jarduten dira urtean zehar. Honakoan emakumeak hartu dituzte helburu. Beraientzat bilgune bat eraiki nahi dute Palestinako Jenin errefuxiatu esparruan. Hau gauzatzeko Not to Forget proiektua jarri dute martxan. Laguntzak lortzeko helburuarekin ikuskizun bat eskainiko dute larunbatean Topiken hainbat artisten laguntzarekin. Palestinan lan handia egin izan du, eta kasu honetan proiektua emakumei zuzenen laguntzeko diseinatuta, egina dago, eta emakume horiek errefuxiatu gune hortan, Palestinan dagoen gune hortan, pixkat elkartasuna behaien artean sortzeko, eta behaien artean lan polit bat iteko aukera zuzendua dago. Lanbide bat eukitzeko aukera eskaini zien Jesusek, eta eta behaien elkartea, eta hor bordaduk eta ariak eta bidali genitun, beraiek lanak iteko eta gero lan horiek saldu alizateko, eta honea ere bidali zituzten, eta gure dantza eskolan ere badago beraiek egindako eskulan bat, eta oso polita dira. Izan ere emakume guztia sakabanatuta daude, beraien helburutako bat guztiak biltzea izango litzateke, garrantzitsu izango da, ez? Horrelako herrialdeetan gutxienez babes hori izatea, emakumeak bata bestaren alboan egote hori. Noski baietz, gaina gure Ainarak lehen esan dizuen bezala, gu emakumearekin eta emakumeen munduarekin oso loturik dagoen dantza baten gure dantza taldea hortan oinarritzea, ez da, orduan gutzako emakume horiekin elkartasuna sentitzea oso polita da, eta behi laguntzeko kera izatea ezin hobea. Azaldu guzu pixka bat, noiz izango da egin behar duzuen aktuazio hau edo, zer egongo da bertan? Aktuazio hau datorren larun batean izango da, 16an, Topiken, zazpiterritan, Arratxaldeko zazpiterritan, eta gu Aglam dantza taldea gera, eta guk Ama Lurra izeneko ikuskizun bat egingo dugu, eta gutaz aparte, Eduardo Mokoroa musika eskolako beste ikuskizun bat ere egongo da, eta animatzen zaituztegu denei etortzea, oso polita izango delako, eta gainera ekimen oso interesgarria eta polita iruditzen zegulako. Gure kultura, gure jatorrizko kulturaren eta dantza edo Isabel dantzarekin fusio egitea oso polita iruditu zaigu. Azkenean euskal kulturak baita badauka emakumearen garrantzi hori, matriarkatua eta guzti hori, eta Isabel dantzak hor iruditzen zaigu badaola elkarpuntu bat bi kulturen artean. Eta hortikan sortu du proiektua. Eta hortaz aparte ere, Ama Lurra ikuskizun honek ere badu natura zaintzearen beste ikuspuntu bat, ez? Birziklatzearen garrantzia eta holako puntu bat ere orduan, ikuskizun oso polita iruditzen zaigu, orduan animatzen zaituztegu denei etortzea, larun batean Topiken.